Antxon Abadia zientzialari eta euskaltzalearen Hendaiako etxea 1000 sekretuz beterik dago, eta aurten horietako 2 eman dituzte argitara. Abadia beraren logela bisita daiteke estreinekoz eta escape game bat ere prestatu dute bertako sukaldeetan. Arratsaldeon ikusentzuleok, Aitor Sagarzazu lankidea izan dugu Abadia gazteluan barna, baina lehenik aktualitatea eta nola ez bururatzeko baita asteburu honetarako gure hitzordu proposamenak. Ez galdu. Egoitzurrutiko etxea erruduntzat jo du Parisko Dei Auzitegiak, baina zigorrik ezarri gabe. Gaizkile taldeko kide izatea leporaturik epaitu zuten apirilean. 2005ean eta Gobernu Espainiarraren arteko negoziazioen testu inguruan, Bitxierrian etxebizitza bat alokatzeagatik leporatzen zioten eta kide izatea. 2 urteko kartzela zigorra gibelapenarekin eta filet fitxategian sartzea galdegina zuen fiskaltzak. Badarain, heldu da erabakia, egozten zaion delituen hobendun da, baina zigorrik ez du izango. Baionako herriko etxeak festen eskumuturrekoa 12 eurotik 15 igotzea onartu du da udal kontseiluan. Baionako bestak egin ahal izateko eta finantzatzeko eskumuturreko hau beharrezkoa dela dio auzapezak. Eta aurten jaiegunak tartean izateak segurtasun langileen soldatetan 300.000 euroko kostu gehigarria izango duela, eta gainera jende gutxiago ere espero dela, eta beraz, hau guztia finantzatzeko modu bakarra dela. Oposiziotik kostuaren emendatze hori eskumuturreko sistemaren ondorio dela diote, libre utzi ezkero ez zela halakorik izango. Gogoratu, 2018an lehen aldiz ezarri zenetik, 7 euro garestitu dela honen prezioa. Txingudiko badia zaintzen duen eraikin bat bada, hori Abadia gaztelua da. 19. mendean eraiki zuten bikote baten eskariz, Virginie eta Anton Abadiak eskatuta. Oso famatuak ziren 19. mendean, gaur egun pixkat gutxiago, hala ere bai gauza initz egin dituzte. Bera astronomoa eta zientzialaria zen, eta ere euskarari alde asko lan egin zuen. Besteak beste, euskararen aldeko lore jokoak martxan jartzeagatik ezagutzen dugu Anton Abadia, edota Nilo ibaiaren iturburua aurkitzeagatik. Euskalduna bai, noski, baina zen kostalde honetakoa, Irlandarra zen jaiotzez, ama bertakoa zuen, eta aita zuberotarra Urrustoi herrikoa. Baina bere zientzia jarduna garatzeko etxea egin zuen Hendaian. 19. mendean zientzialariak ere Parisen izan behar ziren, orduan beste etxe bat zuten Parisen eta hemen Hendaian etxe hau. Hemen bizi zen adibidez udaberrian edo udazkenan zen esploratzaile bat zen, baina ere zientzialaria eta izarrak ikusten zituen hemen behatokitik. Egun bisitatu daiteken jauregiak 1000 sekretu gordetzen ditu. Zorragarria da gaztelu hau, adibidez esploratzailea zen, orduan bidaieko gauzak atxemango ditugu. Afrikan izan zen 12 urtez kasik Etiopian, orduan barrutik ikusiko ditugu marrazkia, Etiopiako marrazkiak eta hori behatokia ikusiko dugu, zientziako tresnak ikusiko ditugu, hori dena nahastuta barruan. Aurten gainera berritasun aipagarriak dituzte Abadia gaztelu honetan. 2024ean berritasunak egin ditugu, adibidez gela hau konpondu dute, lehen aldia da idekitzen dugula gela hau, Antxon Abadiren logela da. Normalki itxita zegoen, pixka eta utxita, eta orduan konpondu dute, eta gaur egun bakarrik batzuetan ikusten da. Antolatzen dugu hilabetero bisita handi bat, 2 orduko bisita bat, frantsesez da, baina bisita hontan gela hau ikusten dugu. Gela txikia da, hala ere oso polita eta berezia da. Arraroa da zen, eta azkenean hemen, dekorazioa txoriak eta landareak eta kolore oso goxoak, gorria daukagu.
Orduan, pixka eta arraroa da kolore hauek eta marrazki horiek atxeman hemen. Eta gela berriak bakarrik ez, escape game bat ere prestatu dute Abadia Gazteluan, misterio guztiak ezagutu nahi dituzten bisitarientzat. Sukaldean, normalki ez dira ez da ikusten bizita normaletan, orduan escape gamearekin hori ikusten da sukaldea, baina ez da sukaldeko gauzak erabiltzen, bakarrik kasak erabiltzen dira, eta barruan enigma batzuek atxeman behar dira jokoa bukatzeko da. Altxor joko bat bezala, baina hemen enigmak batzuek atxeman behar dira erantzunak atxemateko. 45 minutu dituzue egiteko, eta talde batzuek egin aldute, 2, 3, 4 pertsonako taldeak, eta hori, hemen egiten duzue jokoa. Batzuek erresea atxematen dute, batzuek zaila atxematen dute, baina denok momentu oson bat pasatzen dute. Jadanik ezagutzen dutenek ere beraz, asko dute oraindik Abadia Gazteluan deskubritzeko. Asteburuaren atarian beti bezala zenbait hitzordu eta iruditzen bazaizue lehen geldialdia. Hementxe, Baionan, Lapurdiko hiriburuan eginen dugun, zurekin Aitor Zabaleta, arratsaldeon. Arratsaldeon zure ere, Frank. Karrizketak aipatzeko? Hori da, bakizu etxe honetan umorea maite dugu, eta orain honetan etxera ekarri digute, gu gauden tokira, Baionara, Epaiskan, 8 bakarrizketak egingo baituzte bihar arratsaldeko 7etan, bakotxa 5 minutukoa, eta bertara joateko gonbidapena, umorea maite duzuenei bizitzari kolorea ematen bai dio, Frank. Lehen ideia hori, baina gauza gehiago ere badugun, bakarrizketak asmakizunak, funtsean, bertsularitzaren bezala, eta horrekin olotua, Gazte Xilaba. Hala da, Frank, larun batean izango dugu finala, Gazte Xilabarena, zuzenion bezala, bakarrizketak bezala, bertsolaritzak ere badu asmakizunetik, baina baita prestakuntzatik ere, eta gaur egun izugarrizko arrobia dugu Ipar Euskal Herrian, eta 3 lurraldeetako 6 gazte oberenen saioa ikusteko aukera izango dugu. Atzetik zer datorrena ikusiz, etorkizunean zer izango dugun jakiteko, eta ongi dakizu etxe honetan bertsolaritza maite dugula. Itxasun, Sanoki gelan izango dugu goizeko 10etan 6 bertsolari hauek ikusteko parada. Banaka, Naia Etxeberri, Jone Larre, Aize Lekuona, aski ezaguna dugun eta jada plaza asko dituen bertsolaria ere bai, Aira Aizpurua, Amaiur Aizpuru, eta baita ere etorkizuna handia ikusten diogun Unax Aizpurua bertsolaria ere, eta gogoratu hau Itxasun larun batean izango dela, eta igandean Itxasun nola ez, gerize egun ere ospatuko dutela, Frank. Gerezien besta, eta gauza gehiago, Ziburun eman dezagun, Euskal Liburu eta Diskaren 5. azoka, Aitor. Bai, ezinbesteko hitzordu bilakatzen ari dena, euskara hutsez egiten den azoka, hori ere azpimarratu behar da, garrantzitsua da, antolatzaileek esaten dute, hasieran jendea harritu egiten dela horren beste ekoiztetxe, horren beste liburu ikusteaz, baina bai, horrela da, euskeraz ere sorkuntza badago, eta egun guztiko egitaraua goizeko 10etatik arratsaldeko 7etara, kultura, gure euskal kultura, euskara sortzen dena ezagutu, eta baita ere bestelako egitarauak, hitzaldiak, bertsolaritza denetik izango da, beraz, aukera polita ere larun batean Ziburun egoteko, Frank. Hori Ziburun larun batean eta biharamunean, hortik hurbil Urruñan, Elai Euskaraz Blai Euskararen inguruko lehen festivala Urruñan, egun osoan zonbait animazio aurrentzat, familientzat, denentzat Euskaraz aritzeko, Elireale Dantza Konpainiak ikusgarria eskainiko du, goizeko 10etan eta txaldeko 3etan ere bai, eta Urruñan saratar bat izanen dugu. Joan